Kaixo berria lagun, hementxe korrikak, hementxe ja azkeneko egunetan ere sartuta gaude korrikan. Bizkaialdean gabiltza, gaur goizean, arratsaldean Bilbon dugu itzorpen nagusia, oraintxe eguerdia pasa berri dugu. Eta Arratietik barrena, Txorierri aldera sartzen ari da lasterketa, Larrabetzun ikusten duzue, korrika sartzeko minutu batzuk falta diren honetan, jendez gainezka dagoela, herriko enparantza. Hona hemen, Larrabetzun eta beste herri batzuetan, egunean zehar ditu ditugun iruditik onenak. Suave, suave. A ver, batenga da pankarta hori. Aurrera, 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 Jose Loncho, Anita, aurrera, aurrera, aurrera. Venga, tipitapa, tipitapa. Estiro. Martínez, ¿dónde gusta el mando, Martín? Martín, eskerrik asko Mariagatxa, eskerrik asko. Venga, dana korrikala. Venga, aurrera, aurrera, aurrera. Tipitapa, tipitapa. Venga, usuera, aurrera, aurrera, aurrera. Venga, dana korrikala. Tipitapa, tipitapa. Venga, gure ikaslea. Maragizue korrikala. Azelako egun urten dan gau. Kejauko gara, Lehenko askotan edurre ukin dauri eta guk hemen eguzkien. Tipi-tapa, tipi-tapa! Dimerako bidean, aspaldiko partez dimeran txagoaz da. Tipi-tapa, tipi-tapa! Haupa! Guazen, guazen! Ormazabal, ere! Haupa zuek! Korrika andoain Baiona, hemen jendez lepo jo hau Baiona. Euskal Herrian goaz pausuz pausu, alargia dogula jotazu. Erabiliz zarri, euskerea minera ekarri, eta zelanez egon alkarri. Haupa zuek! Ia badaue! Haupa lagundo. Txalo ba, zue hi, igual bai. Kaixo berria lagun, Bilbon ikusten duzuenez, iritsi da azkenean korrika ere, egun osoa Bizkaian egin dugu, eta orain arratsaldean zazpiak iaro hori ditugu, eta hementxe gaude, korrikaren zain, plaza birilean, gubakarrik ez, hementxe gantzean dituzuenak, Bilboko Euskal ordezkariak eta Euskara ikasleak ere bai, kilometro bat egiteko asmoa dute, hementxe hartuko dute, plaza biribilean, eta moioa plazaraino eramango dute lekukoa. Bizkaialdean ibili gara gaur, goizean Arratia eskualdea ibili dugu, arratsalde eguerdi partean berriz Txorierri barrena ibili gara, eta arratsaldean badakizu itzordu nagusi hemen Bilbon izan dugu. Esperotakoa bete da, jendez handia ikusi dugu Bilboko kaleetan, eguraldia ere aparta izan dugu, lengoan Gasteizen baino desente hobea, eta horrela onduta esandakoa, jendez handia Bilboko kaleetan gaur. Ihar, ostirala,
ja korrikaren azken txampetan murgilduta gabiltza. Bizkaian jarraiteko du bihar ere, ezkerraldeko herriak igarotu ditu, Portugal, Lete, Sestao, Barakaldo eta bestelakoak. Eta hortik aurrera ja, kostaldera egingo du, Bermeo aldetik ere pasata izango da ordurako, Lekeitio eta beste herri batzuk ere igarotu ditu, eta hortik barrena Gipuzkoara, larumatean igaro bostean dugu itzordua, iluntzean, eta igandean badakizue itzorduan den, Baionan, antxe izango dugu korrikale azken ekitaldia. Besterik ez gartoz, bihar ere izango du elkarren berri, ondo izan!